Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur azaroaren 22 astelena hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroak koronavirus pasaportea aplikatzea eskatuko du. Nafarroak positibotzat jo du 2022ko Nafarroko hurrengo aurrekontu orokorretan lehen sektorea bideratutako 10%ko igoera. Nafarroko Lab sindikatuak eskinitako prentsaurrekoan adierazi du Nafarroko 2022ko aurrekontuek ez dituztela Nafar langileok behar dituzten egiturazko aldaketak jasotzen. Milaka persona batu dira Bilbon EH Bilduk antolatutako manifestazioan nazio feminista, sozialista, burujabea, ekologista eta parekidea aldarrikatuz. Carlos Hirugarrena noblearen gurutzeta ematearekin batera, Nafarroak foru komunitatearen oparotasunaren alde 5 personak egindako lana aitortzen du. Ela, baterien berrerabilera uxueko ondarea eta landaren analisia aldaketa globalaren aurrean ikertzaile gazten aztergaiak. Trakasak mugikorretarako aplikazio bat garatzen du Europako batzordearentzat eta Europako ingurumen agentziarentzat erabiltzaileari airearen kalitateari berri emateko. Nafarroak organikora apuntatzen da herritarrak materia organikoa bereiztera eta birziklatzera animatzeko kanpaina berria etxean sortzen diren hondakinen 50% inguru suposatzen duena. Herri-lan departamentoak Taluntxe industrialdearen ondoan dagoen PA30 zubia konpontzeko lanak amaitu dira 1.300.000 euroko inbertsioarekin. Nafarroko gobernuak 3 dimensio metalikoa inprimatzeko LMD teknologiako makina berria estrenatu du Dinabiden Irurtzunen. Iruñeko udalak 2 hamarkada daramatze egun hauetan hainbat udal zerbitzu espazio publikotik kentzen ari diren udazkeneko hostoak konpostatzen. Gaiarre antzokian eginen da abenduaren batean edukiera osoarekin Kutsidazu bidea Isabel euskarazko musikala 2021ko ikuskizun musikal edo liriko onenaren atalean Max saria jaso duena. Nafarroa COVID pasaportea aplikatzea eskatuko du. Zeinbait establezimendutara sartzeko akreditazioa eskatzeaz gain, neurri hori azaroaren 27tik 2022ko urtarrilaren 6ra mantenduko dena, Osasun Sailak dei egiten du banakako prebentzio neurriak betetzen jarraitzera eta txertaketarik egin ez duten pertsonei txertoa jartzera. Navarra ha decidido poner en marcha el conocido pasaporte COVID en determinados espacios. Nafarroa koronavirus pasaporte aplikatzea proposatuko du. Nafarroko justizia auzitegi nagusiari berrespen judiziala eman dizaion. Neurri hori aste honetan aurkeztuko da salan eta onartuz gero espazio eta kasu jakin batzutan funtzionatuko du. Hala nola, gaueko aisialdiko jatetxe eta lokaletan eta konsumiziodun ekitaldi jendetsuetan. Evitar también interiores mal ventilados. Zenbait establezimenduetara sartzeko akreditazio eskatzeaz gain, neurri hori azaroaren 27tik 2022ko urtarrilaren 6ra larunbata osteguna 2 barne, Osasun Sailak dei egiten du banakako prebentzio neurriak betetzen jarraitzera eta txertaketarik egin ez duten personei txertoa jartzera. Que hay que contener. No podemos retroceder ni perder lo ganado entre todos y todas. EHN Nafarroak positibotzat jo du 2022ko Nafarroako hurrengo aurrekontu orokorretan lehen sektorera bideratutako 10%ko igoera. Pasaden ostiralean egindako prentsaurreko batean, Nafarroak positiboki baloratu du 2022ko Nafarroko aurrekontu orokorretan lehen sektorera bideratutako partiden igoera, bataz beste 10% ingurukoa. Hala, Fermin Gorraiz sindikatuko presidenteak azpimarratu duenez, gazteak sektorean asializateko partida 3,1 milioikoa eta ustiategitarako hobekuntza planei buruzkoa 10 milioiko partida biak ere oinarrizko partidak mantendu egin dira. Eta eremu kaltetutako profesionalei zuzendutako laguntza berriz 5 milioitik 8ra igo da. Aurrekontuetan egindako alegina hortxe badago ere Gorraizek adierazi du Nafarroak 3 zuzenketa aurkeztu dituela. Premiazkotzat jotzen ditugun gaia konpontzeko Nafarroko aurrekontu orokorren aurre proiektuan 2 partida berri eta beste baten
igoera planteatu ditugu premia larrei erantzuteko. Zuzenketa batek abeltzaintzarako 3.500.000 euroko laguntza sortzea eskatzen du. Pentsuaren prezioaren igoera ustiategi guztiei eragiten baitie, argudiatu du Patxiku Irisarri enen Nafarroko idazkari nagusiak. Laguntza hau buru edo plaza bakoitzeko banatuko litzateke, baina beti ere ustiategiko titular bakoitzeko laguntza kopurua mugatuz, zehaztu du Irisarrik. Guztizko zenbatekoak ere mugatuak izan daitezen. Ildo horretan, arrazoitu duenez, ustiategi handienak hobeki babesten aldute bere burua eta beraz laguntzak ez du zertan hazienda kopuruaren ariorako izan. Eskatu dugun bigarren partida berria fauna basatia kontrolatzeko erabiliko litzateke Irisarrik zehaztu duenez. Aurreko urtetan ere egin izan dugu eskari hori eta oso beharrezkotzat jotzen dugu nekazaritza eta abeltzaintza ustiategitan gero eta eragin handiago sortzen duelako. Zehazki 150.000 euroko partida izango litzateke. Basurdeen, orkatzen, oreinen eta untxien populazioak nabarmen gora egin eta nekazaritzan kalte handiak eragiten dituztelako eta abeltzaintzan gaixotasunak ekar diezaketelako argudiatuz. Diru hori ehiztari profesionala kontratatzeko erabiliko litzateke eta hauen profila definitu egin beharko litzateke. Hauen jarduera fauna basatearen populazioa nekazarientzat eta abeltzainentzat onargarriegoak diren mailetaraino murriztea ahalbidetuko bailuke defendatu du Irisarrik. Azkenik enen Nafarroak abeltzaintzako toki azpigituratako inbertsioi dagokien partida handitzeko zuzenketa bat aurkeztu du. Egungo 1,4 milioitik 1,5 milioira handituko litzaketekena, hau da, 350.000 euro baino gehiago. Gorraizek handitze hori justifikatu du, izan ere, azken urtetan partida hau 100% erabili izan da, pistak, uraskak edo itxitura behar direlako besteak beste, larretara iritsi eta larren erabilera erraisteko. Enen Nafarroko presidenteak gogorazi du Europako itun berdeak eta baserritik maira estrategiak nekazaritza eta abeltzaintza iraunkorragoa bultzatu nahi duela. Eta horrek berekin dakarrela hazienda estensibo herrietako larre hoien erabilera sustatu eta erraztea eta horretarako azpiegitura onak behar dira. Azkeneko urtetan, urtero presupuestoak nekazaritzako departamentuko osaileko presupuestoak gora egin duela, eta, esfortzu hori, guk eskertzen dugu, ez? Hala ere, aurten esan dute gutxi gora bera 10% bat igo dela presupuesto hori. Hala ere, pixka bat kritikatu nahi dugu ere urtero egin duen bezala Nafarroako kanalak suposatzen duen diru mordo hori. Momentu honetan 18 milioi pasatxo inguru da, eta urtero kantitate nahiko haundia da. Honek ideia bat egiteko suposatzen du sektorera zuzentzen den eren bat. Sektorera zuzentzen den diru kopuru horren eren bat. Gero badira beste partida batzuk, haien funtzionamendurako, haien soldatak, haien mantentzen lanak eta hor diru desentez gehiago da. Baina sektorera zuzendutakoaren eren bat dago. Orduan, hartu zen bidea hortxe dago eta horrek piso handia urtero piso handia kartzen du presupuestutan ere. Hala ere, gauza positiboak ere baditu presupuestoak, ez dago partida berririk nolabait esateko, gutxi gora bera betiko partidak aurrera jarraitzen dute eta mantentzen dira edo igo pixka bat ere egiten dira. Gu baloratzen ditugu edo urtero ikusten ditugun partida garrantzitsuena guretzako gazten instalaziorako zuzentzen den diru hori da, aurten 3,1 milioi izango dira. Horrek gutxi gora bera suposatzen du 90.000 gazterentzako aukera bat sektorean sartzeko, 37.000 inguruko diru laguntza bat izaten da. Gero 10 milioi inbertsioetarako, hemen edozein nekazarik eskatzen aldu inbertsio bat, urtero agortzen da diru hau, egia da, urtero agortzen da eta horre behar desentea dago. Gero, lehen mendiko laguntza esaten zena edo zonalde desfavorizituak edo nolabait larrientzako 5 milioietik 8 milioira io da. Gero elkarrekin makinaria eta erosteko hori ere milioi batetik 1,5 milioiera igoko da. Eta betiko agroambientalak, ekologikoa, artzaintza eta horiek ere laguntza horiek mantentzen dira. Eta azkenik promoziorako hemen Nafarroan baditugu hainbat
jatorrizko izendapenak eta halako markak baditugu, eta behintzat ere promoziori mantentzen da. Bueno, Patxiku eta Fermin ibili dira politikoekin ronda bat egin dute, eta naiz eta presupuesto hauen balorazioa nahiko ona egin dugun, badira gure ustez premialarri batzuk, eta horiek nolabait pixkat zuzendu nahi hartan 3 emendakin aurkeztu ditugu. 3 emendakin horiek edo 3 zuzenketa horiek 2 partida berri eskatzen ditugu hor, eta beste bat, dagoen beste bat, pixka bat igotzea. Orduan Patxikuk azalduko dizkizue pixka bat zertan diren zuzenketa horiek. Bai, hala da, Felipek aipatu duen bezala, 3 emendakin aurkeztu ditugu, eta hasiko naiz kopuru handiena duenarekin. 3,5 milioi emendakin bat sartu dugu, batez ere gaur egungo sektorearen egoera ikusita, krisi larrian dagoen egoera, batez ere prezioen igoerarekin zer ikusia duelakoz, eta konkretuki pentsuen igoerarekin. Hor, erran behar da, paketik, bai behiak, bai ardiak eta bat, jasotzen dituztela diru laguntzak, baina txerrien sektoreak, hegaztienak edo untxiarenak hauek ez dute jasotzen, eta uste dugu sektoria bere osotasunean kontutan hartu behar dela, eta guk hala egin dugu. Hala ere, emendakin aurkeztu dugulikan, bai egin dugu nolabait ustiategi bakoitzari mugatu, buru edo plaza bakoitzeko diru zenbateko batekin. Hortik aparte ere ikusi dugu ganadu motoa bakoitzak azkeneko urteetan izan duen bilakaera errendimenduari dagokionez, eta hor tabla bat egin dugu, eta tablaren ordenak gure ustez sektore bakoitzaren larritasuna erakusten du, eta tabla horren goian esneko behiak jarri ditugu, oso egoera larrian daude, inguruan igual hurrengo hilabetean mobilizazioak ere izanen dira. Gero ondotikan araiko behiak, txahalak gizentzea, gero oiloak, untxiak, ahuntz eta ardiak, esnetakoak, ahuntz eta ardiak, araigitakoak eta azkenik txerriak. Hor, azaldu dugu talde politiko guztiei tabla hau, zergatia, eta jakinta 15 milioi euro daudela emendakinetan banatzeko, guk hemen 3 milioi terdiko emendakin bat aurkeztu dugu. Naiz eta hori jakinda, bai erakutsi nahi genien talde politikoei benetako larritasuna eta horrengatikan emendakin hau. Bigarren aurkeztu duguna, eta ez da lehendabiziko aldia aurkezten duguna da, animali basatien kontrola, eta animali basatien kontrola batez ere basurde, orkatza, oreina eta untxien populazioa, basurdeekin eta arazorik handienak aste honetan ikusi izan duzu, Ameskoan, gero Baztanaldean ere nahiko larria da, eta untxi aldiz hori Erriberan arazo latza da. Arazoak batetik egiten dituzten kalteetik, baina bestetik ere gaixotasuna transmititzeko probabilitatea ere areagotu egiten delako. Eta hau kontrolatzeko diru partida bat eskatu dugu, 150.000 eurokoa, eta hor, mahai gainean ere jarri dugu, ehizturi profesionalaren figura sortzea. Nolabait kontrola hori errazago egiteko. Eta 150.000 euro hauek baliatako ziren ehizturi horiekeri pizgarriak emateko. Atzo bertan
Horabidean egin genuen bilera bat, gaia honekin, basurdeak lurrak denak muturkatzen dituzte eta belagi osoak airean jartzen dituzte, eta beharrezkoa da kontrola hori areagotzea, zeren gaur egunean dauden eizturiek eta ez dira ailegatzen. Eta guk egin ditugu bilera batzuk ere bai, ingurugiro departamentoarekin, eta hor jarraiteko dugu lanean, beraiekin, ea nola ateratzen algaren ataka honetatik ez. Egiza eta arrantzako legea moldatzen ari dira, eta gure nahia izanen zen horrelako figura bat ere sartzea lege berri horretan ez. Eta gero bukatzeko, beste emendakin bat, hau da zuzenki gure sektorera etortzen, hau udaletara eta joaten den diru laguntza bat da, eta da tokiko azpieturetan abeltzaintzako inbertsioak egiteko. Momentu honetan badago partida bat, 1.157.000 eurokoa, eta guk eskatu dugu partida hori 1.100.000 igotzea. Zergatik, partida azken urte hauetan ehuneko egunean exekutatzen delakoz, eta beti itxaron zerrendan herripila bat gelditzen da, eta naiz eta guri zuzenean ez eman, gu zuzeneko onuradun ere bagara, azkenean Larrietako sarbideak, pistak, askak, eta barren mantenimendua egiten delakoz, eta hori guk baliatzen dugu, batez ere azinda estensiboan dugunak, eta orduan hor ikusten dugu komunalak eta ari direla hobetzen, eta gainera gaur egungo gobernariek oro har jarduera jasangarriagoak izan daitezen saietzen ari dira, ez? Eta erran bezala, azinda estensiboan egotea hori da sindikatoren aldarrikapen bat, eta espero dugu aipatutako 3 emendakinotik baten bat aurrera ateratzea. Hori izan da aste honetan egindako lana. Nafarroako LAB sindikatuak eskainitako prentsaurrekoan adierazi du Nafarroako 2022ko aurrekontuek ez dituztela nafar langileok behar dituzten egiturazko aldaketa jasotzen. Igor Arroyo Nafarroko LAB sindikatuko idazkariak pasaden ostiralean eskainitako prentsaurrekoan aipatu du Nafarroko 2022ko aurrekontuek ez dituztela nafar langileok behar dituzten egiturazko aldaketa jasotzen. Volkswagenen ematen den diskriminazio matxista eta diskriminazio sindikalaren aurrean. Bestetik, akordioan jasotzen dira administrazio publikoetako hainbat aldarrikapen sindikal, hala nola zuhiltzailei dagokionez, basozainak, edo larrialdietako garraioari dagokionez, eta aipatzeko iruditzen zaigu ere 03 zikloari dagokionez planteatutakoa. Hala ere, langileon lan eta bizi baldintzei dagokionez, eremu sozio-sindikalean planteatzen ari garentik oso urrin geratzen da akordioa. Aipatzen da batazbesteko soldataren afera, baina ez da zehazten Europar gomendioi jarraituz, batazbesteko soldataren 160 izan beharko lukela gutxieneko soldata, beraz 1.400 euro gordin izan beharko liatezkela, eta ez du planteatzen argita garbi horretarako akordio interprofesional bat besterik ez dela behar, eta ez da patronala presionatzen akordio interprofesional hori planteatzeko. Eta pensioen kasuan akordioan 800 euroko gutxieneko pensioa aipatzen da, baina pensionisten mugimendua planteatzen duen 1.080 euroko kopuru horren urrun geratzen da aipatutako kantitatea. Eta amaitzeko, Nafarroko autogobernuari dagokionez, aipatzen bada ere, egungo hobekuntzan planteatzen diren eskumenak eskuz aldatzeko behar hori, eta hori beharrezkoa izanik ere, iruditzen zaigu badela momentua, 40 urte bete behar direnean foru hobekuntzarena, badela momentua estatusaren inguruko eztabaida irekitzeko eta bereziki lan arloan eta babes sozialean erabateko eskumenak eskuratzeko Nafarroan. Bai lankode propio bat eta gizarte segurantza propio bat.
Nafarroako langileria prekarizazio eta pobretze prozesu bat pairatzen ari da, eta zerga politikak naiz, aurrekontu politikak erantzunak eman beharko lituzke errealitate honen aurrean. Baina ikusten duguna da, Nafarroako aurrekontuak aztertzerakoan ez dagoela maila horretako neurririk. Aurrekontuak oso motz geratzen dira, prekarizazio eta pobretze egoera horri aurre egiteko orduan. Aurrekontu hauetan ez da egon parte hartze sozialik, aurrekontu hauek mugatuak egon dira eta daude estatu mailako legediarengatik, aurrekontu hauetan uko egiten zaio zerga politika sakon erreformatzeari, momentu honetan Europa bataz beste 40% presio fiskala badago, Nafarroan 30% presio fiskala da, eta hori da hemen langilok besterik ez ditugulako ordaintzen zergak, enpresariek eta kapital errentek ez dituzte ordaintzen beharko luketen bezain beste. Ikusten dugu ere, aurrekontuetan ez dagoela zerbitzu publikoek beharko luketen inbertsiorik, beharko luketen jauzi estrategikorik. Pandemiak zerbait erakutsi behar baldin badigu da zerbitzu publiko sendo batzuen garrantzia zer nolakoa den, eta ikusten dugu ez dagoela zaintzaren eremuan edo osasunaren eremuan behar besteko inbertsio estrategikorik. Are eta gehiago, aurrekontuak 8% azten badira ere, osasungintzako gastua edo inbertsioa bakarrik 0,5% azten da. Hau da KPI-aren azpitik. Ematen du, pandemia amaitutzat ematen dutenez, ez dutela ikusten beharrik osasun sistema estrategikoki indartzeko. Eta guretzat hori izugarrizko akats larria da. Baita ere, zaintza sistemari dagokionez, erabat desegituratua dagoena Nafarroan. Eta amaitzeko, ikusten dugu enpleguaren alorrean eta ekonomiaren edo iniziatiba enpresariaren alorrean badaudela inbertsio batzuk, baina inbertsio horiek oso modu okerrean erabiltzen ari dira. Batetik, enpresariei ematen zaie diru publikoa, hau da, iniziatiba pribatuaren finantziazio publikoa da ematen dena, eta bestetik ez da eskatzen trukean inolako konpromiso sozial edo laboralik. Hau da, ontzat ematen da prekarizazio egoerak bere horretan jarraituko duela, eta bakarrik hemen gakoa da enpresa batzuk, iniziatiba enpresarial batzuk sustatzea. Guretzat hori erabat okerra da. Aurrekontuen aurkezpenaren ondoren, egon da akordio bat, Nafarroko gobernuaren eta EH Bilduren artean, eta hor, ikusten dugu hobekuntza sozial eta laboral batzuk jaso direla, baina akordio honen tamaina ikusita, tamaina oso erlatiboa da aurrekontuen kopuru osoarekiko, eta beraz esan dezakegu, akordioaren ostean ere aurrekontuek aipatutako gabeziak izaten jarraitzen dutela. Akordioari dagokionez, ikusten dugu demokratizazioan urrats batzuk ematen direla, kontratazio publikoaren batzordean sindikatu guztiak sartzen garelako, ikusten dugu aldarrikapen sindikal batzuk, eremu publikoan egiten diren aldarrikapen sindikal batzuk jaso direla, baina ikusten dugu planteatutakoa eremu pribatuari begira, lan baldintzei begira eta pentsioi begira, erabat aski eza dela, erabat urrun dagola eremu sozio-sindikaletik planteatzen dugun horretatik. Eta amaitzeko planteatzen da eskumenak, foru hobekuntzaren eskumenak bete behar direla, hori horrela da, zilegi da, beharrezkoa da aldarrikapen hori, baina horrekin batera iruditzen zaigu dela momentua estatusaren inguruko eztabaida irekitzeko eta bereziki lan arloan, Nafar lan kode eta Nafar gizarte segurantza lege propioa planteatzen. Milaka pertsona batu dira Bilbon EH Bilduk antolatutako manifestazioan. Nazio feminista, sozialista, burujabea, ekologista eta parekidea aldarrikatuz. Milaka pertsona batu dira Bilbon EH Bilduk antolatutako manifestazioan. Nazio feminista, sozialista, burujabea, ekologista eta parekidea aldarrikatu dute. Pandemia aintzineko manifestazio handien itxura hartu zuen Bilboko kalek. Mobilizazioa hasi baino ordu erdi lehenago jada 100 pertsonak hartuak zituzten kasila inguruak eta martxa abiatu zenerako autonomia osoa jendez beteta zegoen. 70 autobus baino gehiago iritsi ziren Euskal Herri osotik antolatzaileen arabera. Manifestarien artean ziren koalizio abertzalearen 100 kide eta hautetsi, ikurrinak eta Nafarroko banderak eskuan hartuta eta bularrean mobilizazioaren leloa itsasita, aske eta berdinen Euskal Herria lortu arte.
Txorian txori abestiaren doinuarekin agertu ziren EH Bilduko buruzagiak eta manifestazioaren sustatzaileak Kasilara. Bertzea bertzea, Arnaldo Otegi, Sonia Jacinto, Garikoiz Mujika, Bakartxo Ruiz, Maialen Iriarte Mertxe, Aizpurua Edurne Bruar eta Izortze Santin. Zain zeuden ehunka lagunek txaloa jasota, pankarta zabaldu zuten eta irrintzi artean egin zituzten lehen urratsak. Carlos hirugarren noblearen gurutze eta ematearekin batera, Nafarroak foru komunitatearen oparotasunaren alde 5 pertsonak egindako lana aitortzen du. Txibite lehendakariak David Beriain, Ilondoren, Florencio Domínguez, Lorenzo Sarratea, Isabel Sola eta Elena Taberna saridunen talentoa eta konpromiso soziala nabarmendu ditu. Hoy nos hemos reunido aquí en el Salón del Trono para entregar la Cruz de Carlos III el Noble a 5 personas. Maria Txibite Nafarroko lehendakaria Carlos hirugarrena noblearen gurutzeak emateko ekitaldiaren buru izan da. Foru komunitateko sari nagusietako bada eta Nafarroko gizartearen garapenean, proiekzioan eta prestigioan eta foru komunitatearen kanpo proiekzioan nabarmen lagundu duten persona eta erakundeak aintzatesten ditu jendaurrean. Txibite lehendakariak David Beriain Ilondoren, Florencio Domínguez, Lorenzo Sarratea, Isabel Sola eta Elena Taberna saridunen talentua eta konpromiso soziala nabarmendu ditu. Todas vosotras y todos vosotros sois la demostración de que Navarra es una comunidad pequeña en extensión, pero grande en talento. Por eso Navarra es una tierra próspera, porque tenemos talento, compromiso y audacia para afrontar desde la convicción colectiva nuestro presente y nuestro futuro. Ela, baterien berrerabilera, usueko ondarea eta landaren analisia, aldaketa globalaren aurrean ikertzaile gazteen aztergaiak. Nafarroarentzat interesgarria den doktorego programari buruzko online saio batean, Zigudosak nabarmendu du ikerketa garapen elementu bat dela foru komunitatearentzat. Juan Cruz Zigudosa Unibertsitateko berrikuntzako eta eraldaketa digitaleko kontseilariak Innovación Free Days zikloaren saio berri bati hasiera eman dio. Bertan, tesia garatzen ari diren ikertzaile gazten testigantzak eta esperientziak aztertu dira. Nafarroarentzat interesgarriak diren doktorego programaren bidez. Ela, baterien berrerabilera, usueko ondarea eta landaren analisia aldaketa globalaren aintzinean ikertzaile gazten aztergaiak dira. Trakasak mugikorretarako aplikazio bat garatu du Europako Batzordearentzat eta Europako Ingurumen Agentziarentzat erabiltzaileari airearen kalitatearen berri emateko. Nafarroako gobernuaren enpresa publikoa tresna berria lantzen ari da eta pasa den astean aurkeztu zuten Madrilen. Trakasak airearen kalitatearen Europako indiziaren aplikazio mugikorra garatu du. Europako Batzordeko Ingurumeneko zuzendaritza nagusiarekin eta Europako Ingurumen Agentziarekin duen esparru kontratuaren barruan. Nafarroko gobernuaren enpresa publikoa 2017tik lanean ari den web bertsioaren arrakastaren ondoren, aplikazio mugikor berriak erabilera erraz eta intuitiboarekin gure kontinenteko airearen kalitateari buruzko informazio publiko zabalari hurbiltzea ahalbidetuko du. Erran bezala, Nafarroko gobernuaren enpresa publikoa tresna berria lantzen ari da eta pasadena astean aurkeztu zuten Madrilen. Nafarroa organikora apuntatzen da herritarrak materia organikoa bereiztera eta birziklatzera animatzeko kanpaina berria etxean sortzen diren hondakien 80% inguru suposatzen duena. Ziriza kontseilariak Lekarozen aurkeztu du ekimen hau, kultura, kirola, zientzia edo politika arloetako 125 pertsonak baino gehiago parte hartu dute bertan eta 5. edukiontzia Erriberara eta Zangozara iristiko bidean aurrera egin du. Nafarroako organikora apuntatzen da materia organikoaren birziklapenari buruz Nafarroko herritarrak kontzientziatzeko abian jarriko den sensibilizazio kanpainaren leloa. Etxean sortzen diren hondakinen 50% inguru baitira. Ziriza kontseilariak Lekarozen aurkeztu du ekimen hau, kultura, kirola, zientzia edo politika arloetako 125 pertsonak baino gehiagok parte hartu duten bertan, eta 5. edukiontzia Erriberara eta Zangozara iristeko bidean aurrera egin du.
Con el reciclaje no bajes la guardia. Organikoarekin ez da jolasten. Pedaleando ayudas al medio ambiente. Separa bien la orgánica que la vamos a analizar. Egunean egon, bereizi zaborrak. Si no reciclas, no todo van a ser risas. Lurrak emandakoa, lurrari bueltatu behar zaio, konpostatu. Vamos corriendo a frenar el cambio climático. Por el futuro de nuestra tierra. Segi nire bidea. Banandu. Próximo reto, conquistar la orgánica. Hay que parar el cambio climático. Es cosa de todos, es por nuestro futuro. Le metemos un gol de primera al resto. Como equipo, le metemos un gol al resto. Gana con la orgánica. Talde bezala, sartu gol bat errefusari. Para frenar el cambio climático, yo me apunto. Porque nuestra salud es la salud del planeta, bat egin. Orgánikoa erreboteraino. Agarra el toro por los cuernos. Separa materia orgánica. Nik konposta egiten dut, zuk zergatik ez. Por dejar un mundo mejor para mis hijos. Separa la orgánica y punto. Plakatu dezagun errefusa. El pronóstico para los próximos años es que suba la orgánica y baje el resto. Debemos ser conscientes del entorno en el que vivimos para ser responsables. Separa el orgánico al gramo de mochila 21. Mochila hogeita baten erritmoari jarraituz materia organikoa birizi ezazu. De la huerta a los fogones y a la orgánica. Separa. Si quieres conservar bellos paisajes, separa. Denan arten, tanto, orgánicoari partido irabaziko digu. ¿Qué hubo, mis compadres y comadres? Separen y echen a la orgánica. ¡Ándele! ¡Salud! Y ahí nos vemos. Idazten ditugun ipuin guztietan, ongi bereiz daitezen hondakinak. Horixe da kontua. Tenemos un buen marrón. ¿Tú ya reciclas? Ezaztu gure planeta zaindu behar dugula. Organikoa bereizi. Nosotros, por el medio ambiente, compostamos. Guk gure ingurunea zaintzen dugu. Erritmo bizian birzikla dezagun. Por arte de magia, los residuos no desaparecen. Hacemos un tanto a la fracción resto. Con la orgánica remontamos. Juega limpio, solo materia orgánica. Guk joaldunak ere organikoa bereizten dugu. Tenemos que correr mucho. Para frenar el cambio climático. Separa materia orgánica. Denon artean, eta saiatzen bagera, birziklatuaz eta sailkatuaz mundu jasangarriago bat lortuko dugu. Yo separo, ¿te apuntas? Érase una vez un planeta enfermo. Cambiemos el final. La orgánica merece una canción. Separa. Gaurko pilotakadak birziklapenan alde. Ezaztu materia organikoa bereiztea. No tenemos otra alternativa para la sostenibilidad del planeta. Separa. Si no nos ponemos las pilas con la orgánica, ni las ondas de la radio llegarán a nuestras casas. La orgánica se merece una buena jota. Ez improvisatu. Hartu konposta egiteko ardura. Separando nuestra basura, protegemos el planeta. No mezcléis nunca la basura. Intento componer música de forma orgánica para el cine. Materia organikoa ongi bereiztera animatzen zaituztegu. Para finalizar, en la gestión de los residuos, todo se trata de superar obstáculos. Yo me apunto. Me apunto. Bat egin. Yo me apunto. Me apunto. Apuntatzen naiz. Me apunto. Bat egin. Yo me apunto. Bat egin. Me apunto. Me apunto. Bat egin. Me apunto. Parte hartuko dut.
Me apunto. Nik ere bat egiten dut. Yo me apunto. Bat egin. Me apunto. Bat egiten dut. Me apunto. Bat egin. Me apunto. Bat egin. Me apunto. Bat egin. Yo me apunto. Bat egin. Yo me apunto. Bat egin. Me apunto. Ni zurekin bat. Yo me apunto. Bat egin. Bat egin. Me apunto. Bat egin. Me apunto. Bat egin. Me apunto. Me apunto. Bat egin. Me apunto. Bat egin. Me apunto. Me apunto. Bat egin. Me apunto. Me apunto. Bat egin. Me apunto. Bat egin. Bat egin. Herrilan departamentuak Taiuntxe industrialdearen ondoan dagoen PA30 zubia konpontzeko lanak amaitu ditu 1,3 milioiko inbertsioarekin. Obrak larrialdi prozeduraren bidez egin dira eta horri esker, egunean 95.000 ibilgailu inguru ibiltzen diren korapilo batean jarduketa zuzentzaileak egin ahal izan dira. Lurralde koheziorako departamentuak herrilan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez amaitu ditu PA30 ingurabideko zubia konpontzeko lanak. Taiuntxe industrialdearen ondoan 1.335.252 euroko inbertsioarekin bezabarne. Obrak larrialdi prozeduraren bidez egin dira eta horri esker egunean 95.000 ibilgailu inguru ibiltzen diren korapilo batean jarduketa zuzentzaileak egin ahal izan dira. Nafarroako gobernuak irude metalikoa enprimatzeko LMD teknologiako makina berria estreinatu du Dinabiden Irurtzunen. Irujo kontseilariak Irurtzungo Dinabide lankidetza gunearen instalazioak bisitatu ditu eta fabrikazio gehigarriko talde hau martxan jarri du. Hemos venido a Dinabide como un exponente claro de lo que tiene que ser un polo digital, un polo de innovación digital. Mikel Irujo garapen ekonomiko eta enpresarialeko kontseilariak bertatik bertara ezagutu du nola funtzionatzen duen 3D inprimaketa bidez pieza metalikoak fabrikatzeko LMD teknologiako makinak. Makina hori Nafarroko gobernuak finantzatu zuen 173.000 eurorekin eskualde garapenerako laguntza planen esparruan eta Dinabiden instalatu zen, Irurtzunen dagoen eraldaketa digitalerako gunean. Iruñeko udalak 2 hamarkada daramatza egun hauetan hainbat udal zerbitzu espazio publikotik kentzen ari diren udazkeneko ostoak konposatzen. Urriaren amaieratik eta aurreikuspenen arabera abendura arte, lan horrek berekin dakar langileak eta lanak berrantolatzea. Iruñak dituen osto erokorreko milaka zuhaitzak ostoak botatzen hasten dira eguzki argiaren beherakada progresimoa eta temperaturaren jaitsiera nabaritzean, aurten urriaren amaieran hasi eta aurreikuspenen arabera abendura arte iraunen duena. Zuhaitzaren geldialdi vegetatiboa zehazten duten udazkeneko parametroak dira. Prozesu hori hasten denean, udalaren garbiketako eta parkeetako zerbitzuak etaren kontratak urteko puntako uneetako batean sartzen dira. Bai eskuz ekortuz edo arrastelatuz, bai putze egiteko makinez, hiribideetan eta berdegunetan langilek osto tontor handiak egin, eta ondoren edukiontzietara eramaten dituzte. Iruñeko udalak konpostatzearen aldeko apustu egiten du, ingurumen hezkuntzako museoko jardueren bidez, komunitate konpostatze errazteaz eta sustatzeaz gain, udalerria berak kezkatuta dago landare hondakinak erabilgarri izan eta hoiek hiriarendako baliabide bihurtu daitezen lortzearekin. Eta gainera kalitatezko baliabideak izan daitezen, egun hauetan udal mintegiko eta lorategi zerbitzuko langileak Nafarroko udal eta Kontzejoen Federazioaren bitartez antolatutako konpostatze ikastaro batean parte hartzen ari dira. Beste aurrera pauso bat duela ia 2 hamarkada formatu txikiko esperientzi gisa hasi zen praktika egokia hobetzeko. Orduan, ostoen zati bat, Irujoenarena Lorezaintzako lantegi eskolaren egoitzara eramaten zen, konpostatzearekin esperimentatzeko. Hori ere udal mintegian egiten zen, orduan Zaragozako etorbidean zegoena.
Herritarrendako hiri espazio garbiak eta erabiltzeko modukoak lortzeaz gain, hostoak inausketatik eta belardiak mozketik aldian lortutako landaren materialarekin batera udal mintegira doaz eta konpost bihurtzen dira. Gaiarre antzokian eginen da abenduaren batean edukiera osoarekin Kutsida Zubidea Isabel euskarazko musikala. 2021eko ikuskizun musikal edo liriko onenaren atalean Max saria jaso duena. Sarrerak txarteldegian eta antzokiaren webgunean eros daitezke. Euskaldun zar bat bezala sentitzera etorri naiz alkizara. Nik, Juan Martín naiz! Sí, Juan Martín naiz! Abenduaren batean arratsaldeko 8 Gaiarre antzokian Kutsida Zubidea Isabel euskarazko musikala izanen da ikusgai. Katramilen komedia klabean idatzitako istorio bat garatzen duen eta euskararen ikaskuntzan oinarritzen den Joxan Sagastizabalen izen bereko eleberrian oinarritutako libretoarekin. Lana karteletan jarri da beren lehen antzezpenetik urtebete igaro ondoren, berriz ere Demode Quartet taldearen eskutik. Ikuskizuna jaso berri du 2021eko ikuskizun musikal edo liriko hoberenaren atalean Max Antzerki saria. Komedia musikal hori 15 aldiz tabularatu da 2020ko urriaren 20an Arriaga Antzokian estrenatu zenetik. Sagastizabalen eleberria laber 2006an estrenatu zen izen bereko filmaren oinarria izan zen. Iruñako udalak antolatutako emanaldirako sarrerak salgai daude Gaiarre Antzokiaren txarteldegian eta www.teatrogaiarre.com webgunean. 20. mendeko 60. hamarkadan girotuta dago eta argumentuan batera doaz umorea, maitasuna eta dantzatzeko moduko kantak Juan Martinen historia kontatzeko. Euskaraz duen maila hobetzeko asmotan baserri batera doan gazte donostiarraren historia. Juan Martinek aurre egin beharko die, alde batetik hizkuntzarekin dituen arazoei eta bestetik landa inguruari buruz duen ezagutza faltari eta sortzen dion egon ezinari ingurua musikaren bidez komunikatuko baita berarekin. Zuaitz raperoak, akupela abesten duten sagarrak edo behi dantzariak. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.